Arratsaldeon danori, lehenengo da azken osoko bilkuraren zerreborroa ezagutzera emotea. El primer punto es dar cuenta de la aprobación del acta borrador de la sesión celebrada el 26 de noviembre del año en curso. Gauza batek badezatu. Bueno, uste dut, imaginatzen dut, enzera gutzean bakarrik aurkezten dela. Denbora faltagatik edo dokumentu luzea delako eta... Zein, akta, gero euskaratzen da. Euskaratzen da? Bai. Ezkontu izan da, ikusi dudala gutxienez ezera, adierazpen biak agartu direla, eta pixka eta raro geratzen da, euskararen eguneko adierazpena gaztelera utzean bakarrik publikatzea. Hori ja, gaztelera utzean publikatzen baldein bada bakarrik, denbora faltagatik imaginatzen dut, gutxienez eskatzeko anintzen sartzeko hortxe euskaraz da. Bai, gero gaurko egunean oneritzea ematen diogunean ja euskaratu egiten da, eta gero argitaratu egiten da elebitan, osea, euskaraz eta gazteleraz. Bestela leitzeko gutxien adierazpenak. Bigarrena da alkaten dekretuak. El punto segundo es dar cuenta de las resoluciones de alcaldía. Azten gara lareunta hogeita bederatzigarrena eta amaitzen da lareunta hirurogeita hamaikagarrena. O sea, van del decreto 429 al 471. Y tenemos el disposición pública, ya sabéis que se aprueba el cambio del escudo heráldico del municipio, del ayuntamiento. Luego también está el anuncio publicado en el boletín oficial de Vizcaya de la primera oferta de empleo público. Está también de visado tenemos de compraventa cuando hacen de viviendas sociales. Hay dos decretos. Luego también hay como 4 o 5 decretos que son de baja en las titularidades del cementerio, que las transfieren al ayuntamiento. Luego tenemos la adjudicación del contrato derivado del acuerdo marco para el suministro de energía eléctrica a Iberdrola clientes. Luego tenemos también como unos 3 decretos están relacionados con la ANVIDE. Uno primero es el dinamizador social cultural. Hay un decreto que se aprueban las bases y luego el nombramiento de esta persona. Y luego hay otro de los otros puestos. Tenemos también hay 2 de no ejercer el derecho de tanteo retracto, son de viviendas sociales. Luego también una devolución de una fianza. Luego hay la adjudicación a la empresa Asfaltados Olarra de las obras de fresado y asfaltado de varias zonas del municipio. Luego también están las subvenciones que se conceden para euskera, para aprendizaje de euskera. Luego está también la adjudicación a la empresa Isaro del contrato de renovación de la instalación de riego del campo de fútbol municipal de Arandia. Luego también tenemos ya he comentado, la reversión de nichos. Luego tenemos, en relación con las obras que se hicieron de la renovación de firmes y áreas peatonales de Odiárraga y Arandia, aquí vienen 3 decretos de nombramiento de coordinador, de responsable de seguridad y luego la aprobación de lo que es el plan de seguridad y salud para estas obras. La reversión que he contado de nichos. Luego tenemos una designación de letrado para un recurso que ha interpuesto una trabajadora contra lo que es la valoración de puestos de trabajo. Ya he comentado lo del visado. Luego también hay una licencia de perros peligrosos. Tenemos varias licencias de obra menor. Luego hay una apertura de una cuenta bancaria que se nos pedía que se designase a los, como se llama, que son los claveros, quienes tenemos la firma, para lo que es el ingreso y cobro relacionado con el servicio de gestión de las actividades deportivas. Del polideportivo. Del polideportivo, sí.
Luego está el nombramiento en comisión de servicios para los 3 puestos que fueron de nueva creación. Luego, otra vez está la contratación de la sustituta para la biblioteca. Luego también está la concesión a la Asociación de Comerciantes de una licencia de uso del dominio público en la calle Larretamendi, que era para la instalación de atracciones de feria el día 17 de diciembre al día 7 de enero. Una baja de oficio tenemos, obra menor, decreto de facturas. Luego hay un decreto de encomienda de gestión a la Academia Vasca de Policía para la gestión de los procesos selectivos de lo que es de Policía Municipal. Luego hay concesión de vado, hay 2 de concesión de vado. Luego, bueno, ya os he comentado lo de la ANVIDE, que eran los criterios de selección. Este es otro, para el peón especialista. Luego, obra menor, son varias obras menores. Luego, otro de ocupación de vía pública. Y luego está la designación de la trabajadora social como interlocutora para un cuestionario que está realizando el órgano interinstitucional de servicios sociales, porque la idea es empezar con una evaluación final del plan estratégico de servicios sociales de la Comunidad Autónoma Vasca. Luego está un decreto de que tiene que modificar el proyecto de cooperación a financiar a través de Euskal Fondoa. Hubo un acuerdo de que fuese para unas obras que se iban a realizar en Centroamérica, pero se ha comentado por Euskal Fondoa que ya estaban. Entonces, la propuesta o la idea era con relación con el Sáhara. Y luego está lo que es el decreto de convocatoria de este pleno. Bueno, creo que en Euskal Fondoa había 2 proyectos, uno Sáhara y el otro Nicaragua, creo, pero llamamos a Euskal Fondoa y nos dijeron que ese de Nicaragua también ya tenían la financiación cubierta, con lo cual pues al final destinamos todos al otro proyecto. Hirugarrena, beraziko gara dira obari zerga desbainekin. Empezamos aquí con bonificaciones. Bueno, después del punto 3 vamos a empezar con distintas bonificaciones. Hirugarrena da azaroaren egindako udal kontaketa aktaren berri emotea. El punto 3 es dar cuenta del acta de arqueo municipal a 30 de noviembre de 2019. Y como indicaba aquí, tenemos ya varios acuerdos que son de bonificación o devolución. Uno del IBI y hay 2 del impuesto de tracción sobre vehículos de tracción mecánica. Laburrena da, orduen, ontasun egezinen gaineko zergan izandako obari eskabide berri emotea. El punto 4 es solicitud de bonificación del programa Alokabide en el impuesto de bienes inmuebles IBI. Bosgarrena, ibilgailuarena, eta da baja izateagatik orduen itzultzeko kopurua. El punto 5 es dar cuenta de las solicitudes de devolución del impuesto de vehículos de tracción mecánica fraccionado por baja definitiva en el padrón de vehículos. Segarrena, bebai zerga honegaz, baina da obari da historikoak diren edo gutxinez 25 urteko antxinatasuna duten ibilgailuentzako. Zazpigarrena da bigarren lan eskaintza publikoren berri emotea aurtengo bigarren. El punto 7 es dar cuenta de la segunda oferta de empleo público de este año en curso, del año 2019. Gero, lehen esan dudaren arabera sortu dira 3 lanpostuak, berriak, baloraketa egiterakoan, eta orduen beharrezko dira lanpostu hauetarako oinarriak
onartzea. Eta deialdia egitea, lanpostu 3 horiek betetzeko. Entonces, el punto octavo es dar cuenta de las bases y convocatoria de pruebas selectivas para la provisión mediante concurso, promoción interna de los puestos de suboficial de Policía Municipal, técnico medio de Administración General y encargado de servicios sociales de este ayuntamiento de Guauma. Servicios múltiples. Servicios múltiples, no sociales. Ah, vale, bien, vale. Correcto. No, servicios múltiples además. Múltiples, sí, no, la costumbre. Bederatzigarrena da arrekontua eta lanpostu zerrendaren berri motea. El punto noveno es dar cuenta del presupuesto municipal y de la relación de puestos de trabajo para el ejercicio siguiente, del 2020. Esan duzue? Bai, aurrekontuei dagokionez, Egitutik, komisioetan esan genuen bezala, argi utzi nahi dugu ez gaudela alkatearen soldataren igoeraren alde. Guretzako guztiz neurriz kanpokoa eta gehiezkoa da, baina halaber, pentsatzen dugu hori ezin dela izan traba bat aurrekontu hauek aurrera eramateko. Pentsatzen dugu hainbat puntu importante barneratzen direla aurrekontu hauetan, eta pozik agertu nahiko genuke honetatik. Alde batetik, Ugauko irisgarritasuna hobetzeko diru kopuru dezente sartu dugu, akorde hori lortu da, eta guretzako importantea da puntu hau. Adibidez, udal instalazioen irisgarritasuna hobetzeko, polikioldegian balizko igogailu bat egiteko, edo danarako egiteko, Ugau irisgarri bat lortzeko pausu importantea iruditzen zaigu. Eta gero, bigarren, guk bebai proposatutako bigarren neurri moduan, etxebizitza hutzen laguntzei dagokionez, kontuan izan da aurretik udal gobernuak proposatzen zuen partida laukoiztea lortu dugula, oso pozik agertzen gara honetatik. Uste dugu gaun 200 baino etxebizitza gehiago dauzela gutxik eta pausu importante bat dela hauek merkaturatzeko. Eta puntu honetan ere pentsatzen dugu oso importantea dela hau edo egingo dien neurriak publizitatzea, eta publizitate hau ematea danon ardura dela pentsatzen dugu, bai gurea, bai udal gobernuarena. Neurri hauek utzean ez gelditzeko. Eta besterik gabe pozik agertzen garela, nahiz eta bere osotasunean ados ez egon aurrekontuekin, uste dugu gure konpromesu edo herriarekiko hartu dugun konpromesuari jarraiki, baiezkoa eman behar dugula. Vale. Hasiko naiz hori soldataren asuntoarekin. Zentzu honetan, arrazoi batzuk emotea dagokit. Dakizuen bezala, hiru udal langile ni baino gehiago kobratzen dute, eta beraien igoeraren kontra, soldataren igoeraren kontra ez zaudete, nahiz eta nire soldata baino altuagoa izan. Gero badaude beste 3 langile, ni baino pixka gutxiago irabazten dutenak, baina niri hori zait inporta. Ez gehiago irabaztea, beste batzuk ni baino gehiago irabaztea, berdin zait. Gero beste datu bat, 2014tik langilei ehuneko 13,75 igo zaie soldata. Aurtengo igoera kontutan izan barik. Eta alkateare edo niri 0. 2014tik ona.
izoztuta ematen egin delako. Alkatetzaren soldata izoztuta dago 2008-tik. Eta hortik ona, uste dut, 2 urtetan be, jaitsi egin zala 105%. 2 aldiz 105% uste dut. Alkate gisa daramatzadan 7 urtetan, eta hau da nire 8. Kudeatzen dudan 8. Aurrekontua, justo sartu nintzen bezain pronto kudeatu behar izan duen lehenengoa, orain arte beti izan dut soldata izoztuta. Eta posik, nire soldatarekin. Uko ere, uste dut jakin egin bardala, edo behintzat nik esan nahi dut, uko egin niela, dagozkidean 3 urteko edo trienio hori. Administraziotik natorrenez, dauzkate trienio batzuk, eta horri kobratzea uko egin nien. Gero beste datu bat, nik ez dut, nik gaztu nahiko dauzkate urtean zehar, eta nik ez dut gazturik pasatzen. Egiten ditudan bidaiak, edo ordaintzen ditudan notak, edo parkina, edo dana dalakoa, nire soldatatik ordaintzen dut. Eta, gero badaude beste kasu batzuk, baina, ez ditut aipatuko. Eta, bakarrik esatea, printzipioz esaten zuen kontra zaudetela, baina azken finean alde bozkatzen ari zaret. Kontua partide bat da, eta horren alde bozkatuko duzue. Hori esan da, lehenik eta... Osatu bat, niri gogorra iruditu zait hori. Esan duzula zure soldata kritikatu dugula eta esan langile. Gu desberdintasuna egiten dugula langilea eta kargu publiko bat egiten. Eta kargu publikoa ez da langilea? Bai, baina ez da, adibidez hemen kasu horretan. Behar bada gehien lan egiten duena? Beste bai. Funtzionario batu da, eta funtzionario gauzela, eratetik bebai, eta gero kargu publikoa. Ugon bezalako hori batentzako guri gehiagizkoa. Gehiagizkoa iruditzen zaigu, berriko 8.000 euroko soldata. Eta langileak kobratzen duten, ni baino gehiago kobratzen dutena, ez aizu gehiago iruditzen. Ni badakite ez nuen nahi izan, baina badakite EH Bilduko alkate desberdinek, bere soldata jaitsi egin dutela. Baina badaude beste kasuak ere bai. Adibidez, hemendik hurbil dagoen herri batean, oposizioan dagoen EH Bilduko zinegotzi batek ni baino gehiago kobratzen du. Kasuak daude denetarik. Momentuz, hemen, zuk aspertzen zara esaten politikaz ez dugu behitzekin behar hemen eta hemen bakarriko gogotu zizien dugu. Horaintxe bertan, eta askotan bezala, kanpoko adibidea jartzen dituzunean, EH Bilduren kanpoko adibidea jartzen dituzunean, uste dut politikaren biltzetan izabela zure, niko oso dirutzen zait, zure negotzea, igo duzu, egin duzu, baina eskarri. Ez, igo dugu. Igo dugu, baina eskarri beste kasuen historia. Hemen gaude, zure soldata da, honetan zitzaiten ari gara, eta ez beste soldata. Nik alderatu nahi izan dut, baina zuek esan duzuelako. Ni hasiera baten ez nuen komentatu nahi, baina, azkenean, nik uste dut komentatu egin behar dudala, zuek esan dagoaren harira, eta listo. Beste barik. Lehenik eta bain, eskerrak eman dizkiote EH Bilduren udaltaldeari aurrekontua onartzerakoan adostasun batera iristeko izan duen prestutasunagatik. Aurten bai proposamen errealistak egin dituzue, gure ustez ugotarrentzat onak direnak, eta benetan espero dut akordio hori legegintzeldean geratzen diren urteetan erreplikatu ahal izatea. Hori bitaldeen esku egongo da noski, baina espero dut horrela izatea, hiribilduaren mesedetan izango baita. 7 urtez jarraian herritarrek zein herriko elkarteek aurrekontuak egiten parte hartu izatea ahalbidetu dugu. Zehazki, honako bitarteko hauen bidez proposamenak bidaliz parte hartu ahal izan dute. Etxebizitza guztietan buzenatu zen inkesta, udal webgunean egon zena ere bai. Ateak zabalik egun bi antolatu ziren azaroan 18an eta 25an, abenduran 9an aurrekontu zirriborra aurkeztuko jardunaldi bat antolatu zen.
elkarten kasuan beraien proposamenak idatzi helarazteko aukera izan dute, eta udaletxetik bidali zitzaien gutunari erantzunez. Ugao Mirabai zabaltzen aplikazioaren bitartez ere bai, eta aurrez aurre, nola ez. Beti bezala, aurten eskerrak eman nahiko nizkiek parte duten pertsona guztioi, inkesten bidez 18 pertsona izan dira, eta gero pertsonalkita beste gehiago izan dira, parte hartu dutenak. Se plantea para su aprobación un presupuesto con una previsión de 4.839.598,92 euros, tanto de ingresos como de gastos, y respecto al 2019, el presupuesto del 2020 se ha incrementado un 11,56%. De hecho, es el más alto de los últimos, no sé cuántos, pero bastantes años. Los ingresos procedentes de Udalkutxa serán de 2.928.345, lo que supone el 60,51% del total del presupuesto, frente al 64,16% del 19. Del importe del presupuesto, en cuanto a ingresos, 3.374.097,74, es decir, el 69,72% proceden de otras instituciones, del Gobierno vasco y de la Diputación, en forma de subvenciones. Por lo tanto, solamente el 31,28% de los ingresos que tiene el Ayuntamiento proceden de recursos propios. En cuanto al gasto, hay que subrayar que en el presente año sube ligeramente el presupuesto de áreas como igualdad o euskera y de una manera mucho más importante de cultura, la cual se aumenta considerablemente, un 21,19% en las actividades o deportes. En concreto, la partida del polideportivo aumenta un 109,59%, con la idea clara de mejorar sensiblemente el servicio que estamos prestando en la actualidad. Enpleguan berriz ere gazteak eta langabeak prestatzearen aldeko apustu garbia egiten dugu, haien gaitasunak hobetzeko ikastaro ugari antolatuz edo prestakuntzarako partida pixka bat handituz. Bi udal taldeen artean lortutako aurrekontu akordioaren ondoren, etxebizitza hutsak eskuragarria den alokairu baterantz mobilizatzearen aldeko talde bion apostu argia jasotzen du aurrekontuak. Aurreko urteetan zegoen 6.000 euroko partida, 25.000 euro baino gehiagora handituz. Hau, EH Bilduren ekarpena izan da. En cuanto a las inversiones, las mismas incrementan en un 47,58%, entre las que destacaría, por ejemplo, que vamos a dar cumplimiento a varias demandas vecinales, como es el que vaya a haber por primera vez agua caliente en las piscinas de verano, o la renovación del mobiliario en el aula de estudios, o incluso la actuación para proceder a la renovación del aire de la primera planta del polideportivo. También resaltaría la actuación a llevar a cabo en Golquiri con la instalación de un panel luminoso para mejorar la información que prestamos a los vecinos y vecinas que allí viven, y del mismo modo destacaría la construcción de una pista de pump track, bueno, como se diga, para que nuestros jóvenes puedan hacer deporte, así como las diferentes actuaciones encaminadas a mejorar la accesibilidad. Instalación de un ascensor en el polideportivo, mejora de los accesos al ayuntamiento o las obras de rehabilitación de los baños del Palacio Jaén. Algunas de esas actuaciones han sido propuestas por el Grupo Municipal de EH Bildu e incorporadas al presupuesto tras el acuerdo al que hemos llegado. Y, por supuesto, tras todos los obstáculos que nos estamos encontrando, esperamos que el inicio de las obras del vaciado de los pórticos, así como las de ampliación del parking del polideportivo, puedan ser ya una realidad en el 2020. Orain dela urte batzuk, eraginkortasun energetikoaren alde hasitako lanekin ere jarraituko du. Hori horrela, dauden luminaria aldatu eta gutxiago kutsatu eta eraginkorragoak diren beste batzuk jarriko ditugu. Eta beste jarduketa batzuk ere egingo ditugu. Esaterako, apo egiten jarraitu. El Jaro kiroldegiko igerilekurako pompa berriak eskuratu eta Arandiako igerilekoen arazketa hobetuko dugu. Por otra parte, el capítulo de personal se lleva el 29,92% del presupuesto, tras la subida salarial del 2,3% contemplada para los trabajadores y trabajadoras. El sueldo de alcaldía se verá incrementado en un 2% por primera vez desde el 2008, desde cuando permanecía congelado. Incluso algún año, como he dicho antes, se bajó. En dos ocasiones. Los del 2020 son los presupuestos sociales. En el área de acción social, la partida de ayuda a domicilio se ha presupuestado 100.000 euros, cantidad superior a lo realmente ejecutada en 2019, así como ayudas de emergencia social, la cual pasa de los 87.000 euros a los 95.000 en 2020. En cuanto a las urgencias sociales municipales, hemos mantenido los 5.000 euros presupuestados en los años anteriores, cantidad que afortunadamente está resultando suficiente año tras año para poder hacer frente a cualquier imprevisto.
También seguimos apostando por mantener el programa Zainduz con los servicios de atención a quienes cuidan a personas dependientes, ya que, como siempre, seguimos considerando que el servicio que se presta es vital. Y la intervención socioeducativa, en atenciones a menores y familias, más actividades con 46.583 euros. También mantenemos las subvenciones a organismos como la DIA, Asociación de Síndromes de Down, Donantes de Sangre y otras asociaciones o entidades del ámbito social. Por lo tanto, un año más podemos decir que en Ugam Villavalles cubrimos las necesidades sociales de la totalidad de los vecinos y vecinas que, cumpliendo los requisitos, tienen derecho a una ayuda social. Y ese va a seguir siendo nuestro objetivo, estar con las personas más desfavorecidas. Del mismo modo, volvemos a apostar por el comercio local con la continuidad del logo abono por tercer año consecutivo y con la concesión de una importante subvención. Laguntzei eta diru laguntzei dagokienez, azpimarratzea 250.000 euro bideratzen ditugula herriko kultura elkarteak, herriko kirol taldeak, DIA, minbiziaren aurkako elkarteak, Down sindromearen elkarteak, gizarte larrialditarako laguntzak, etxez etxeko laguntza, udal gizarte larrialdiak, etxe bizitza hutsen mobilizazioak, garapen bidean dauden herrialdetara transferentziak, euskara ikasten dutenentzako, eskola, guraso elkarte, Ugako eta Arrigorriagako institutuak, Ugabonoa, eta bar, diruz laguntziko. Bueno, en cuanto a las inversiones, bueno, la mayoría las he citado, bueno, te paso una lista de cuáles son las más importantes, plan de acción del paisaje, plan general, bueno, todas las que he citado anteriormente y alguna más. Orduan, bueno, danak os, orduan datorren puntua. Amargarrena da Uderraga bat egikaritze unitateren partzelazio proiektuaren berri emotea, opisak aurkeztua. El punto 10 es dar cuenta del proyecto de reparcelación de la unidad UE1, Uderraga 1, presentado por PISA, eta iregintzen irizpide batzordean Bilduk esan zuen bere iritzia emotekotan ez zegoela. En la comisión informativa de urbanismo, el grupo municipal de H. Bildu comunicaba que iba a dar su parecer acerca de este punto. Bueno, beste barik, ez daukagu oso argi puntu honetan zer erabaki hartu behar dugun, erabaki dugu abstenitzea, baina batez ere entzuneko genukelako lehenengo bertan bizi diren bi familia horien iritzia eta jarri diren helegiteak zertan geratzen diren ere jakin nahiko genuke. Orduan, ez daukagun ez oso argi norantzko erabaki dugu abstenitzea. Bakarrik esatea, aukera duzuela bere familiarekin hitz egiteko. Bata badakizu tegietara bidali gaituela, eraman gaituela. Bakarrik horretan, udaletxearekin daukan horreman guztietan, berdin jokatzen du. Nik uste dut horrek ez duela gauza askorik esaten. Eta beste familia ados dago. Eta gure aldetik bakarrik esatea uste dugula guztientzako proiektu hona dela. Erdi abandonaturiko eta urteak daramatzan orubea da, sasiz eta barrez betea. Eta orain arte ezin izan da garatu eta orain alde guztientzat hona dela uste dugu. Eta norentzat, adibidez, implikatutuako familientzat, izan ere, plan honek antolamenduaren barruan utzi izan dituelako, eta horrek dakarren guztiarekin, hori lehengo gunean arkitektuak azaldu zuen. Birgaitze obrak egin ditzaketala, eta baita eraikuntza berri bat egin, hala ikusten badute. Opisaren ere hona da, urte askoren ondoren unitate hori garatu ahal izan duelako, edo izango duelako, eta udalen ere bai, alde batetik eremu hori nabarmen hobetzen delako, eta, printzipioz hau beti esan dugu, opisak hasieratik esan zigun guri etxe bizitza hauek alokairura bideratu nahi zituztela,
momentuz mantentzen dute, baina guk hori argi beti utzi izan dugu, ezin ditugula horretara behartu, nahiz eta gure asmoa ere hori da. Horrek izan nahi du, etxe bizitza duin bat eskuratzeko aukera dagoela, batez ere gaztegu auzotarrentzat eta beste auzotar batzuk ere izango dute horretarako aukera. Eta uste dugu, beraz, hori horrela, beraz, auzotarrentzat ere aukera ona dela. Eta bueno, beste barik. Hamaikagarrena, ongi sarteren irizpide batzordeko puntuak dira. Son puntos de la Comisión Informativa de Servicios Sociales. Hamaikagarrena da, gizarte larrialdietarako laguntzaren bi eskaeran berri emotea. El punto 11 es dar cuenta de las solicitudes de ayuda de emergencia social, que son los expedientes 2079 y 2013 del año en curso. Hamabigarrenean da bebai larrialdietarako diru laguntza kasunetan handitzeko. El punto 12 es también una ayuda de emergencia social para ampliación de presupuestos. Es el expediente 2021. Hamahirugarrena bebai daukagu horretariko laguntza bat, eta bebai aurrekontuaren handitzerakoan gehitzeko laguntza. El punto 13 es dar cuenta de una modificación por ampliación del presupuesto de la ayuda de emergencia social. El expediente es el 1455. Hamalau-garrenien agintzarek eskatzen dau berak prestatzen duen zerbitzua urtebete gehiago luzatzea. El punto 14 es dar cuenta de la solicitud de Don Unai Zabala, representación de Agintzar y Sociedad Cooperativa, de iniciativa social para prorrogar el contrato de servicio de intervención socioeducativa con infancia, juventud y familia en este municipio. El de Arakaldo, Arrancodía Gazoyo y el de Ceberio. Hamabosgarrenien dira, bertoko bi taldeak autopista Peritsona AP78 bakoitzak bere proposamenak aurkeztu ditu. El punto 15 es dar cuenta de las propuestas presentadas por los grupos municipales en relación a la implantación de un límite de gasto en la autopista A68 para usuarios en Vizcaya. Cada uno de los grupos habéis presentado, entonces si habéis llegado a un acuerdo o cada uno... Gu sartutako mozioan hori, Bizkaiko Foru Aldundia KP78 autopistaren erabiltzaile bizkaikarentzat gastu mugagabari sistema bat martxan jartzea eskatzen genuen. EAJ bere mozioa eragezi dugu, eta goizean bildu gara, eta ez da posible izan mozio komun bat zehaztea. Horregatik izan behar dugu gure jarrera irmoa dela, ez dugu bideozkoa ikusten, Araban diru laguntzan bitartez gastu mugago sartzea eta Bizkaian ezinezkoa izatea, eta egoera berdina izan, ez? Diputazioa titulara da, eta enpresa berdinak kudeatzen du. 2017an, autopista enpresa berdinak kudeatzen zuen, eta Bizkaikarri hogariak esartzeko eskatu zenioten Espainiako gobernuari, Bizkaiko Foru Aldundia esarrita zituen bezala garai hartan. Orduan aldetu nahi dugu, orduan zergaitik ez orain. Titularari diru hogari hauek eskatzen. Jakinan moduan, titulartasuna Bizkaiko Foru Aldundiarena da,
edo pasatzera igaro da, baina ez horren kudeaketa eta ustiapena. Kontzesionario baten esku dago, Abertizen esku, eta zeinek Espainiako estatuak, Aznarren gobernuak hain zuzen ere, emakina luzatu baitzien 2026 arte. Hori da, lurraldeko bide saria duten gainerako bide azpiegiturekiko ezberdintasun handia, da Supersur, A8 eta Artxandako tunelenekin alderatuta. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundia da kudeatzailea eta beraz gastu muga aplikatzen duena. Beraz, foru titulartasuneko eta kudeatzeko bide sarienpean dauden bide azpiegitura guztiak gastu mugan sartuta daude. Bizkaiko Foru Aldundiak bide sariei dagokiena biltzen du eta zati bat itzultzen die diru laguntzen bidez erabiltzailea bizkaitarrei. Ezke hori da normal, zuk dirua jasotzen baduzu, itzuli beharko duzu parte bat. Baina beste batek jasotzen badu, beste ordaindu beharko du. Horregatik ordaindu genuen, eskatu genuen aurreko 2017an parkatu Espainiar gobernuari igual okertu ginen eta Abertizi eskatu behar izan genien. Baina EH Bilduko ondorengo zinegotxek ere aitortu zuten, beraiek zutela eskumena eta beraiek kudeatzen zutela eta beraiek zegokiela ordaintzea. Naiz eta bere mozioan bakarrik Foru Aldundiari eskatu. AP78a enpresa pribatu batek kudeatzen du eta estatuak 2026 arteko emakida dauka. Emakidak irauten duen bitartean gastu muga sartzeak praktika enpresa pribatu bati dirua emateko ekarriko luke. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak ez luke zer diruko, orain esan dudan. Beraz, bildutakoaren zati bat erabiltzaile bizkaiteri itzultzeko zentzua galtzen da zentzu horretan. Uste dugu, ordaindu beharko diola, dirua jasotzen duena, errepikatzen dut berriro. Zuk esan duzu, ez duzuela bidezkoa ikusten, Arabako Foru Aldundiak egiten badu, zergatik hemen ez. Nik ez dut, guk ez du bidezkoa ikusten, zergatik enpresa pribatu batek jasotzen badu dirua, zergatik berak ez duen ordaindu behar edo itzuli behar dien bizkaitarrei eta ugautarrei hain zuzen ere horren parte bat. Guk gure testuan eskatzen duguna da, hori kudeaketa eta ustiapena daukan momentu beretik aplikatzea gastu muga hori. Hori, argi eta garbi. Eta bitartean, eskatzen diogu, beraien artean hitz egin dezatela, eta akordio batera hel daitezela, pentset diru laguntzen bat emateko. Eta guk argi daukagu, printzipioz, Abertizek ordaindu behar duela. Hori horrela bada, segatik Abertizek ordaindu behar du ibia. Alde batetik, momentu honetan, daukagu desabantai bat gainontzeko bizkaitarrekin, nola baita esan da. Baina ere daukagu beste abantai bat. Leku horietan, A8an eta Artxandako tunelean eta Supersurrean pasatzen diren herrietatik ez duten ibirik jasotzen. Baina guk bai, dagoelako konzesionario bat. Zergatik Abertizek ordaintzen du OHZ edo ondasun ezinen zerga. Orduan, hori, argi lehen esan dudan bezala, zuek edo zure aurreko onartu egin zuten Espainiar gobernuari edo Abertizi zegokiola diru hori ordaintzea eta emakida dagoen bitartean hori ez da aldatzen. Dirua berriro esaten dut, Abertizek jasotzen du diru guztia. Adibidez, autopistaren zati bat ondatu egiten bada, edo konpondu egin behar baldin bada, nor konpontzen du? Abertizek konpontzen du, ez Foru Aldundia. Eta hori, ibia edo AHZ-ak Abertizek ordaintzen digu guri. Eta ez dakit, hau da, eskatzea, ez dakit. Zergatik Abertizi edo Bizkaiko Foru Aldundiari ez diogu eskatzen
abertizen langileen, ez dakit, soldata ordain dezaten, ordain dezala. Ez da, gauza bera eskatzen. Beraz, bueno, ez da berdina bada entzeko. Herritarrentzako mesedea edo diru laguntza da, ez duzu zertan zeo zer jasu hori emoteko. Beste diru laguntza batzuetan ez da esan eskazotzen eta zuzenean emoten da dirua. Bago, pernia eskatzen dugu, kasu honetan, autopista honen titularrean. Baina kasu honetan, eske badago enpresa pribatu bat diru hori jasotzen duena. Eske, inor egongo espalitz, diru hori bere etxera eramaten duena, igual ulertuko nuke, baina eske kasu honetan enpresa pribatu bat dago, enpresa horrek eramaten du diru guztia, eta foru aldundiak itzuli behar du jasotzen ez duenaren parte bat? 2017an ere, enpresa berdinak kudeatzen zuen eta berdina eskatu zenuten. Ez berdina ez. Espainiako gobernuan. Bai. Bertako titularra zen. Igual erratu egin ordua. Hori proposatzen dugu, Araban berdina egiten da, eta ez dugu txartu ikusten egin egiten. Guk ez dugu esaten Araban egiten dena estela egin behar, baina esan dugu, eta esan dizuet gaur goizean, badagoela hor batzorde tekniko bat, eta hor eskatzen digula adosteko, nolabait adosteko hori diru laguntzaren bat ematea. Eta nik esaten dut, espero dut diru hori abertizek ordaintzea. Adosteko duzu eskatu, adosteko aztertzeko. Aztertzeko, bai. Akordio batera heltzeko. Bueno, gure testua esaten du... Emakuidunarekin azter dezala. Bai, kanalize, bai, azter dezala, bai. Ondo, bale, baina prez egon gara aldatzeko testu hori ere bai, baina ez duzu egon hartu. Bueno, arrazoi horiengatik, gu diru laguntza bai, edo baria bai, baina ordaindu behar dituen. Eta noski, foru aldundiak ustiapena eta kudeatzeko gaitasuna daukan lehenengoko momentutik, hori bai, berak ordaindu dezala, hori edo itzuli ditzala. Orduan bosketa, zuen arteko mozioaren alde, kontra, eta zuen proposamenen alde, kontra. Maizagarrena da korrespondentzia horre motean, gauza desberdinak ezagutzera emotea. Son acta de reunión del Comité de Agenda Local 21 del día 21 de noviembre del año en curso, expedientes de solicitud de subvención por aprendizaje de euskera. Luego están el informe de cifras de atención a situaciones de violencia de género en el territorio de Vizcaya en 2008, elaborado por el Observatorio de Violencia de Género de Vizcaya. Luego, talleres de sensibilización y formación en igualdad y prevención de violencia machista a realizar en este municipio en Ugao Escola, en el marco del cuarto plan de igualdad entre hombres y mujeres de Ugao Miravalles. Luego, la valoración de las jornadas de teatro Ostiraleko Antzerkiaren bat, el programa de cabalgata de Reyes, el informe de Ludoteca Gabonetan, inscripción de las colonias urbanas de Navidad y planificación de las actividades a desarrollar, la valoración de las inscripciones a cursos organizados desde Gasteinfo, para obtención de la IT Chartela, cooking y cursivo de maquillaje ecológico. Azkena, hau benetan, ezoiko bilkura izanez, ez deukan zergatik hemen jarri, baina jarri dugu. El punto 17 no tiene razón de ser de estar, pero lo hemos puesto, el interrogos y preguntas, porque es sesión extraordinaria. Zeu zer esan edo zuen. Uraldetik, egon honek izan eta zorionak eta urte berrion.
Thank